Lehen proposamena Alemaniatik dator. Tübingendik. Tobias Stauffenberg da urrengo gonbidatua eta bera, bertako udaleko ingurumena eta klima babeserako unitateko zuzendari ordea da. Klima larrialdiaz galdetuta dio, gizartearen gelditasunak, gizarte zatiketak eta biodibertsitatearen galerak arduratzen duela gehien. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, tai janari berrerabilgarria den ontzi batean erostea omen da lehenik burura datorkion pentsamentua. Tübingen, erabilera bakarreko ontzi bakoitzari zerga bat jarri dio udalak eta egitasmo horren berri emateko etorri da gaur gurera. 2 euro inguru balio dezaken kafesne bat eramaterako eskatzean, erabilera bakarreko ontzian, 50 zentimoko zerga izango balu, ez algenuke bi aldiz pentsatuko modu hortan kafesne askatu aurretik? Ez alda modurik eta eraginkornetakoa jendearen poltsikoa ukitzea? Guten Morgen, Tübingen, ongi etorri Tobias, eta mila esker gaur gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Egunon, Alemaniatik, nola ez, barkatu ezin izan dudala hor egon, egitan, benetan, gustatuko litzaidakeen hor egotea, baina ezin izan da, posible izan. Baina, pozik nago hala ere, hor egoteaz, fisikoki ez bada ere, eta gure ekimenaz hitz egiteaz. Azken 2 urteetan landu dugu. Hurbilketa hau, eta oraintxe azalduko dizu, espero dut, nire aurkezpena ikusiko duzuela, bai, hor ikusten dut pantailan, oso ondo, handitu egingo dut, eta hortxe duzue. Merkatu soinu arazoen badago? Zerbait entzuten dut, ados, ondo dago. Espero dut orain funtzionatuko duela. Pixka bat azalduko dizuet zein den gure ikuspegia, zerga jarri dugun erabilera bakarreko ontzien gainean 2022tik, baina aurretik esango dizuet non dagoen ez? Hego-ekialdean, mendebaldean dago, 90.000 biztanle ditu Tübingenek, eta eren bat edo unibertsitate ikasleak dira, unibertsitate hiri handienetako bat da, hemen Alemanian, 2. hiria edo izango da. Eta egia esan merezi du oso leku polita da, merezi du bisitatzea, batez ere erdialdea ederra da benetan. Propaganda turistiko egin ondoren, azalduko dizuet proiektua. Duela 2 urte zerga bat jarri nahi genuen erabilera bakarreko ontzien gainean gure hirian, arrazoiak badakizkizue, asko dira. Gero eta erabilera bakarreko ontzi gehiago daude, espazio publikoetan, leku guztietan, eta kalkulatu genuen gure hiriak 67.000 euro inguru ordaintzen zituela bakarrikan deuseztatzeko erabilera bakarreko ontzi horiek, edarienak edo jakienak, ezta? Geneukan pizgarri programa bat, pixka bat, hobariak eskaintzeko ontzi berrerabilgarriak erabiltzea bat, ez ere, kafearentzat eta beste janari batzuentzat. Negozio batzuek bai sartu zituzten, baina ez zen oso eraginkorra izan. Eta konturatu ginen horrelako neurri bigunekin ere ez genuela arrakasta izango, eta hartu behar genituela neurri gogorragoak nolabait. Ez, dirun pizgarriak sartzeko ontzi berrerabilgarriak. Orain, garai hartan ez zegoen nazioen mailako arauketarik edo pizgarririk, horregatikan egin genuen tokiko mailan, ez da gure ekimena. Beste arrazoi bat zen, baliabideak xahutzen dituzten enpresentzako diru laguntza, pixkanaka kendu egin behar genituela, ez da? Beti anpatzen dut, hau beti azpimarratzen dut, ez? Negozioi buruz hitz egiten dudanean Alemanian, negozio guztiek
beraien zaborrak bota behar dituzte eta hoiengatik ordaindu behar dute, ez? Edo, baina leku bakarra gizarte gisa diru publikoa erabiltzen ari garena, diru publikoa erabiltzen duguna ezabatzeko zaborra da, hain zuzen, erabilera bakarreko ontzi hauetan, ez? Bestela negozio bakoitzak bere zaborra kudeatzen du. Orduan, guk gizarteak ordaintzen du, negozio horiek sortzen duten zabor hori guk ordaintzen dugu, eta iruditzen zaigu hori diru laguntza bat dela, ez? Ezkutukoa, baina diru laguntza bat. Eta horri ere eraso nahi genion. Orduan nahi genuen, beraiek ere arduradun izatea, beraien zaborraren arduraduna. Orduan, kostatu zitzaigun hau guztia prestatzea. Lehenengo erabakiak udalak hartu zituen, 2018ko abenduan, eta orduan ordenantza fiskal bat prestatzeko eskatu zion administrazioari. Ez, ordenantza fiskal hori, erabilera bakarreko ontzien gaia arautzeko 2019ko irailean, nik parte hartu nuen lehen zirriborroa idatzi zen, ez ordenantza honena. Baziren gauza legalak konpontzeko eta 2019ko abenduan zirriborroa berridatzi genuen eta ondorioak eta udalaren iruzkina jasotzeko. Normalean zerga baitzaizkio inorri gustatzen, ez dute oso harrera ona izaten, baina hala ere guk bere horretan gurean jarraitu genuen. Txosten juridiko bat ere egin genuen, Estugardeko abokatu enpresa batekin. Eta hor aztertu genuen bateragarria zen gure legea, gure tokiko legea, Alemaniako lege handiarekin, ezta? Gero, zirriborra hori esan bezala berriz idatzi genuen, eta 2020ko urtarrilean udalak ordenantza indarrean jarri zuen. Ez, 2021ko urtarrilean. 2020ko martxoan, beste diru laguntza programa bat jarri genuen abian, ez bakarrik edarien ontzi berrerabilgarrientzat, baizik eta janariarentzat. Ez dakit gogoan duzuen, baina hor COVID-aren erdi-erdian ginen, eta gure udalak erabaki zuen urtebetez atzeratzea, zerga hau indarrean jartzeko erabakia. Orduan, 2022ko urtarrilean jarri genuen abian. Prozesu osoan horrela jarri genuen martxan. Hasteko barruko lantalde bat genuen. Barruko lantaldeak egin zuen zirriborroa, eta gauza bulego juridiko baten laguntza genuen, eta gai legal guztiak, ez? Asunto legal guztiak konpontzen zituen. Orduan nortzegoen bulego juridikoa, zerga bulegoa, eta ingurumen eta klima bulegoa. Hoiek zeuden barruko lantaldean. Gero genuen barne zuzendaritzako taldea, zela lantaldea, alkatea eta finantza bulegoko departamentu burua. Orduan, erabakiak hartu behar genituen unean, hor alkateak hartzen zituen erabaki horiek. Eta berarekin eztabaidatzen genituen. Gero, zerga sailean lanaldi osoko 1,5 lanpostu behar ziren, ez? Zerga biltzeko.
used for the tax collection, it will be probably £0.5. Baina aurrerago 0,5 lanpostu izango dira lan hau egiteko. Hasierako urteetan bai behar da 1,5 lanpostu, baina aurrerago hori murriztu egingo da, seguruenik. Hau da, lanaldi erdiko pertsona bat edo. Eta 40.000 euroko soldata bat edo lan horrengatik, jardunaldi erdi horrengatik. Legea indarrean jartzear ginenean, hasi ginen tokiko negozioak prestatzen, seminarioak eskaintzen, galderei erantzuten, informazio materialak eta liburuskak eta bar prestatzen, ez? Dendentzat eta saltokientzat. Baita ere, beraiek informatzeko bezeroei nola funtzionatuko zuen zergak. Hori izan zen, zerga indarrean hasi baino urtebete lehenago. Gero, bideo txiki bat ere egin genuen, 2021ko abenduan, hor bideo bat prestatu genuen, legea indarrean hasi baino lehen. Beraz, ahalegin handiak egin genituen, tokiko negozioak erakartzeko, noski ez zeuden oso pozik, ez, zerga horrekin berai edo baita ere bere negozio eredu aldatu behar zuten, eta horrek ez zien grazia handirik egiten. Jartzen dugu baita ere azpimarratzen dugu, gu ez gaudela hemen zuek bizitza gogorrago egiteko, edo izorratzeko, ez? Guk batera lan egin nahi dugu ekintzaileekin eta negozioen jabeekin, beraien babesa behar dugu. Guk ez dizuegu bizitza zailago egin nahi. Noski, hori egingo dugu, iruzurra egin nahi baduzu, ez da hori bai, noski, nola ez? Zerga daudenean beti dago iruzurra, hori beti da horrela. Baina ez bazara saiatzen gu izorratzen, guk ere ez dugu izorratuko, eta atseginak izango gara, hori izan da gure ikuspegia. Eta nola egin genuen hau guztia, nola funtzionatzen du gure zergak? Gure zergak horrela funtzionatzen du. Negozio batek edariak edo janaria saltzen duenean erabilera bakarreko ontzietean, 0,50 euros, hau da, 50 zentimo ordaintzen dituzte erabilera bakarreko elikagaien ontzi bakoitzeko. Adibidez, hamburguesa menu bat, ez? Erosten duzu McDonald'sen. Hor daude bi hamburguesa, patata zorro bat eta edari bat, ez? Orduan, 50 zentimo hamburguesaren bilgarri bakoitzeko, beste bat patatengatik eta beste 50 edariaren ontzirako. Hau da, 50, 2 euro guztira izango lirateke. Eta zerga ez du bezeroak ordaintzen, baizik eta saltzaileak. Noski, erreperkutitu dezakete bezeroarengan, ez bezeroak ordainaraz diezaiokete. Ez, garestiago jarrita, baina adibidez, jarri dezakete ontzi berrerabilgarri bat, hor deposito sistema baten bitartez, edo berrerabilgarriak ematen badituzte, orduan ez dute ordaindu behar. Eta zergatik egin genuen horrela? Zergatik ez genion bezeroari ordainarazten? Arrazoi legalengatik, gure abokatuek esaten zuten ezin zela egin. Negozioaren jabeari egin behar zitzaiola, ordainarazi behar zitzaiola. Eta gero beraiek erabakiko dute nola egin ordainketa hori, batzuek bezeroari ordainarazten diote, beste batzuek ez.
set it out on their receipts. Eta beraiek nahi duten They will bezala egin still behar have dute, to baina pay ordaindu taxes behar dute. in a little bit how the whole taxation process works. So Ze it's zerga mota da hau? called or the type of tax that we're Bat- using bat- is an excise Zerga tax. mota hau Alemanian existitzen da, ez dakit nola den izena euskeraz, ez dakit baliokiderik badagoen Euskal Herrian. Idea da, zerga ondasun baten kontsumoa jartzen dela. Adibidez, tabakoak badauka, horrelako zerga bat, edo ardo apardunak ere badauka, zerga hori. 200 urte dauzkagu zergak Alemanian. Nik uste dut bez antzeko bat litzatekeela. Kontsumoa. Baina guk erabilera bakarreko ontziaren kontsumoan jartzen dugu zerga. Eta, esan bezala, negozioaren jabeek erabakitzen dute nork ordaindu, baina beraiek guk ezin diogu bezeroari ordainarazi. Guk urteroko faktura bat eskatzen diogu negozio jabeei. Oso laburra da zergaren formulario hau, horri eta erdi dauka, eta beraiek esaten digute hor zenbat erabilera bakarreko zenbat ontzi eman dituzten azken urtean, eta horren arabera guk kalkulatzen dugu zenbat ordaindu behar diguten. Hori urtean behin egiten da, eta noski hor beti gertatu daiteke iruzurra, ezta? Baina guk begiratzen diogu formularioari eta esaten dugu, bai, enkajatzen digu edo bai, ulertzen dugu gure kalkuloen arabera bai sartzen dela, ez? Bat datorrela bezero kopuruarekin. Orduan ondo dago, horrela gainbegirada bat egiten diogu eta ez diogu banan frogatzeko eskatzeko. Baina zalantzak baditugu, adibidez, kebab denda batek iaz eman ziguten formularioa, begiratu nuen, eta begiratu nuen ze zifra eman ziguten, begiratu nuen baita ere zenbat kebab saldu zituzten egun batean, eta 375 egunekin biderkatu, eta konturatu nintzen, ez, egun bat nire aurrean kebab batera joaten naizenean nire aurrean hilaran dauden pertsonen kopurua jarri zutela, hau da hori ezinezkoa da. Orduan bai erakutsi behar digute. Ez, erakutsi zergatik jarri zuten halako jende gutxi, noski ezin izan zuten frogatu, eta ez badaukate frogarik, guk kalkulu bat egiten dugu, zenbat bezero izan dituzten, edo zenbat ontzi eman dituzten azken urtean, eta esan zuten, beraiek ezarritakoa bideragarri atera zitzaigun. Hurrengo urtean oso ondo funtzionatu zuen, hau da, behin bakarrik gertatu zen, eta hurrengo urtean ondo egin zuten. Gero diru laguntza sistema bat ere badugu, ontzi berrerabilgarriak obaritzeko, 2020an hasi zen. Orduan, nik negozio bat badaukat denda askorekin, 500 euro arte jaso dezakezu denda bakoitzeko ontzi berrerabilgarriak banatzen badituzu, eta 1000 euro ontzi garbigailu bat erosi behar baduzu, ontzi horiek berrerabilgarri horiek garbitzeko, ez da? Ez baduzu ontzi garbigailu bat. Honek arrakasta izan zuen, 108 dendak jarri zuten jaso zuten diru laguntza 2020tik 2023ra. Ze 53.000 euro geneuzkan gastatzeko, eta diru hori amaitu zen. Azokak ere antolatu ditugu, sistemak ezagutzera emateko, negozioak
ontzi berrerabilgarriak saltzen dituzten enpresekin konektatzeko, eta badaukagu hemen beste datu interesgarri bat. Hemen ikusten dugu zenbat jendek eskatu zituen diru laguntzak, ezta? 108 esan dut, baina hainbat denda bazenituen eskaera batekin nahikoa zen, horregatik 108 denda izan ziren, baina eskaerak 90 izan ziren, baina parte interesgarriena da, hemen hasi ginenean, 2020an, gorakada txiki bat egon zen, gero nolabait estankatu edo egin zen, eta gero zergen kontua hasi zenean, orduan bai izan zuen, 2022tik aurrera gorakada handi bat, bapatekoa, ezta? Hirukoiztu egin zen eskaera kopurua. Eta hasi ziren, ontzi berrerabilgarriak erabiltzen, orduan lotura oso argia da, ez? Zerga ezarri zenetik gorakada hori gertatu zen. Hauxe nahi genuen lortu. Gu nahi genuen pizgarri bat izatea, ez? Ontzi berrerabilgarriak sartzeko orain, 170 negoziok eskaintzen dituzte ontzi berrerabilgarriak. Orain, orduan galdera da. Ez, ontzi berrerabilgarriak sartzeaz aparte funtzionatzen du? Bai, noski baietz funtzionatzen du, oso pozik gaude. Argi eta garbi zabor gutxiago dago, zaborrontzietan, zaborrontzi publikoetan. Orduan, garbitzaileek edo zaborrontziak garbitzen dituztenek lan gutxiago dute zerga, ordu gutxiago behar dituzte zaborrontziak hustutzeko zerga indarrean jarri zenetik. Hau da, zabor gutxiago dagoelako, paperontzi horietan, noski. Eta ez dute gainezka egiten, ez? Lehen gainezka egiten zuten, eta gainezka egiten dutenean, lanordu gehiago behar dira. Ez? Hustutzeko eta hori da, lanordu asko ziren eta zerga indarrean jarri zenetik benetan gure lanorduetan egin dezakegu lana eta ez dugu ditugu ordu estrak sartu behar. Ez dakigu zenbat zabor produzitzen den, zenbat hondakin, ez da hori zenbatzea zaila da. Hilabetean 33 tona zabor edo hondakin jasotzen dugu, baina hondakinen badira beste modu batera botatzen diren hondakinak, ez da? Adibidez, taza batek 10 gramo pixatzen ditu eta 10.000 bat dituzu, 100 kilo bakarrik izango dira, beraz, hilabetero erabilera bakarriko kafe ontziak kentzen badituzu, arrakasta da, baina tonatan ez da zenbatza, ezin da zenbatu edo ez dira kilo asko. Hau da, 33.000 tonatan 100 kilo ez da ezer. Orduan horrela ezingo litzateke, kiloen arabera ezingo litzateke arrakasta neurtu. Orduan, esan bezala, horrek ez du asko jaisten gure hondakin pisua hilabetean, baina bai ikusten dugu askoz ere jende gehiagok erabiltzen dituztela ontzi berrerabilgarriak, egia esan, negozio askok kendu dituzte erabilera bakarreko ontzi horiek esaten dute, beraiek ez dituzte biak eskaini nahi, ez? Eta alderdi ekologikotik ere abantailak ikusten dituzte, horregatik hasiera bakarrik erabilera berrerabilgarriak erabiltzen. Gero, noski, izan genuen demanda bat, ez? McDonaldsek frankiziak demanda jarri zigun, espero genuen, noski. Lehenengo auzialdiko auzitegiak aldeko epaia eman zuen, martxoan,
McDonald'sen alde, 2022ko martxoan, Tübingenek urrengo maila judizialara jo zuen, eta orduan epaia Tübingaren aldekoa izan zen, baina McDonald'sek berriz ere helegitea aurkeztu zuen 2023an, auzitegi gorenean, hau irekita dago prozesu hau, ez dakigu noiz erabakiko den, noiz emango den epaia, izan daiteke bihar, izan daiteke 2 urtetan, ez dakigu. Ez dakigu noiz aterako den epai hori. Baina baikorrak gara. Uste dugu irabazi egingo dugula, batez ere ikusita lehen ere maiatzean, 2023ko maiatzean irabazi genuela, ez? Gure ikuspegia zen, gure Alemaniako sistema legalarekin eta hondakin sistemarekin lerrokatuta zegoela. Baina McDonald'sek noski, hori, helegitea egin du auzitegi gorenaren aurrean, ze beste hiri batzuk ere nahi dute zerga hori jarri. Badakigu hiri askok nahi dutela antzeko zerga bat jarri, eta denak daude zai, ze gertatzen den McDonald'sekin, noski, ez? Epai horren zai daude, beti esaten diet. Noski hau ez genuen nahi, baina ezin dugu ezer egin horrekin. Eta aurrera begira, gure diru sarrera horiek ditugu, ez? Hau interesgarria da. 2022an gutxi gora bera 950.000 euro jaso genituen zerga honetatik. 2023an 600.000, baina oraindik ez da itxi, beraz, hau ere gora handiagoa izango da zifren, nik uste 2022koaren antzekoa izango dela. Zergak ordaindu berrituzten 200 enpresa inguru ditugu, negozio inguru, eta formulario horiek izan daitezke euro batekoak eta 164.400 euro tarte horretan mugitzen dira, ez? Negozioak aitortzen dituzten zergak edo zergapetu daiteken erabilera. Hasiera batean tokiko kebab horren adibidea eman dizuet, ezta? Baina gero eta tirabira gutxiago daude eta iruzur gutxiago esango genuke 2 urte eta erdiren ia 3 urteren ondoren. Gauza bastante suabe dijoa. Beraz, pozik gaude, eta espero dugu auzitegi gorenak azkar emango duela epaia eta gero eta hiri gehiagok sartuko dutela antzeko zerga bat beraien legerietan, eta hauxe da guztia. Uste dut garaiz amaitu dudala eta badela oraindik tarterik galderentzako. Edozein galdera baduzue, hor duzuen nire helbidean, nirekin harremanetan jar zaitezkete, email helbidean edo telefono zenbakian. Espero dut informazioa interesgarria izango zela zuentzat, eta badugu denbora galdera batzuentzako nahi baduzue. Kaixo Tobias, eskerrik asko. Gure kasuan, deko Hernaniko udalan, hilabete askotan, sidra garaian, sagardo garaian, tabernan kontuekin eta erabilera bakarreko edalontziekin arazo handi batukin dugu, hondakinetan, imaginatu aldozuen beste hilabetetan, astebururo, beste edalontzi lurreti jasotzea, hondakinen bilketan, zenbat diru suposatu aldaben gehigarria. Aurreko urtean, lehengo aldiz ezarri genuen, derrigortzea berrerabiltzeko edalontziak, baina konturatu gara hori bebai arazo badala, porque jenteak ez dauz bueltatzen eta kalean gelditzen die. Berak aipatzen dut tasa bat erabilera bakarreko edalontzietan, baina jakingo nuke ea berak ikusten posible izango litzateke tasa bat, hau da, kasu honetan tabernariei, guk edalontzi horren bueltaratzea bermatzeko eta eurek parte izeteko kostu honetan, azkenean eure badie kostu honen parte, eta ez dakit ez bakarrik erabilera bakarreko edalontzietan berak aipatu duenez, baizik eta berrerabiltzen dizen edalontzi horretan, bermatzeko hori bueltaratzea, zirkuitoan berriro jartzea eta garbiketa prozesu horretan bebai. Eskerrik asko.
Ez dakit ondo ulertu dudan, sagardoaren sasoiaren inguruko auzia, nire proposamena izango litzateke negozioek tabernek deposito bat eskatzea, ezta? Bestela jendeak ez ditu itzuliko, ez tabernariek deposito bat eskatzea erabiltzaileei eta horrela itzultzen dutenan deposito hori itzultzea. Modu bat bilatu behar da, negozioak sisteman parte har dezaten, negozio guztiek. Ze negozio batzuk erabiltzen badute eta beste batzuek ez du funtzionatuko. Denek sartu behar dute sisteman, deposito sisteman. Iruditzen zait hori dela gauzak egiteko modu bakarra, ez baduzu zerga bat sartu nahi. Edo biak kombinatu ditzakezu, deposito bat jarri, adibidez, jendeak 3 euro ordaintzea edalontziaren gatik eta gero hori bueltatzea. Baina negozioek ere bermatu beharko dute denek erabiltzen dituztela halako ontziak, halako edalontziak.